Wikipediaren arabera, 1983tik 2005 etzen fikziozko euskarazko film luze bakar bat ere egin. 2025 honetan, 6 zenba daitezke gutxienez. Jone batzuetan, Maspalomas, Gaua, Faisaien Irla, Karmele eta Aro Berria. Baina zer da ustezko loraldi horren atzean? Lur emankorra eta egonkorra du euskarazko zinemak? Galdera horiek aragatzeko 3 lagun ekarri ditugu mai bueltara. Film zuzendaria da Asier Altuna Bergararra. Aupa Etxebeste zuzendu zuen 2005an, Telmo Esnalekin batera, eta mugarria izan zen euskal zinemaren historia laburrean. Hainbat lan egin ditu erostik, eta aurten Karmele filma ari da aurkezten. Txintxua film ekoiztetxeko kide ere bada. Ander Sagardoi Durangarrak zinema ekoizpenaren bideari heldu zion Bartzelonan egindako master baten ostean. Filmak egin ahal izateko sosak lortzea da, besteak beste, bere eginkizuna. Gaur egun, 2 ekoiztetxetarako ari da lanean, Irusoinen lanaldi osoz, eta astia duenean, Eneko Anaiarekin batera sortu zuen Sumendi Filmsen. Ez fikzioaren eremuko 3 labur zuzendu ostean, fikziozko lehen lan aurkeztu du aurten Lur Olaizola zinegileak, Bariazioak du izena. Tabakalerako zine eta ikusentzunezko, sailaren arduraduna ere bada. Eta anabasa honetan, gidari eta bide lagun, Amets Aranguren. Hasi zurekin ez naiz. Asondo. Zuzera igual hemen gaudenetatik, euskal zinemaren aro edo garai gehien bizi izan dituena. Aupa Etxebeste egin zenuten 2005an, baina okerez baldin banago Zirriborroa bastante lehenagokoa ere bazen. Pelikula hori jende askorendako aro oparoago baten hasiera edo izan zen. Eta 10 urte horietan, Zirriborro hori izan zenuten 10 urte horietan, etzen euskarazko film luze bakar bat ere egin. Aldiz, aipatu dugun bezala, aurten, ja badugu zerrendatxo bat. Zer aldatu da Aupa Etxebestetik Karmelera, eta zer mantendu da berdin? Bueno, nik uste dute gauza asko aldatu diala, ez? Batez be, garai hartan gu Telmo eta Bixo, pare bat korto ingenitun luze hoien aurretik, eta baia izan sortzen garai hartan, tekniko, aktore eta zuzendari, generazio berri bat esan leike, pixkate hasi ginala gainera Iruña aldean kortoak egiten, eta poliki-poliki pelikula hori egiteko aukere izan gendun, ez? Eta hor, pixkat inkozienteki bezala hasi ginen pelikula bat egiten euskeraz, ez? Eta modu natural batian ere bai, ez? Azkenean, guk laburrak euskeraz egin genitun, gure historiak euskeraz pentsatzen genitun, eta aldortatik modu oso sano eta natural batian hasi ginen. Eta hori izan zen, nobedade bat bezala, ez? Eta usten dute gero poliki-poliki hor genden lantalde guzti horiek, eta baita beste zuzendari batzuk, eta, baita instituzioen laguntzak, eta baita kimuak egitasmoak, eta beste hainbeste faktore bultzatuta, ziginan modu, ez dakit, pentsatzen, hemen zinea eginaz bizi leikegula, ez. Lehen beti, gure aurreko generazioak danak jutze zian Madri aldera, Alex de la Iglesia, Julio Meden, Daniel Carparsoro, jende guzti hori Urbizu, eta Eta gu hasi ginen, hemen egiten zinea, eta hor, poliki-poliki sinistu gendun hemen geratu lehikegula zine egitez. Eta kalderari erantzuna ze aldatu da, nik uste dute aldatu dela dexente gauzak. Eta beste arlo batzutan ez ebez. Baina, nabarmenduko neban, gaur egunean ekipoak handiagoa diela, hori handarrak asko daki hortaz. Eta usten dut bai kopurua, ez? Euskeraz egiteko laguntza daude, errestasuna daude, uste dut eskolak ere, dauden eskolak ekarri dituzela belaunaldi berriak eta proposamen berriekin, eta alde hortatik dago
zuzendari eta bai produktore oso ezberdinak eta proposanen oso ezberdinakin, eta emakumeak sartu dira ere lantaldeetan eta zuzendaritzan, eta gaur egunean ekipautako, gehiengo asko emakumea dira, hori ere aldaketa, handi bat uste dela, ez? Eta, ez dana aldatu da, lehen bezain zaila dela pelikula bat egitea, eta pelikula on bat egitea zailagoa, eta bikain bat egitea kasi imposiblia da. Eta hori ez da sekula aldatzen, ez? Baina, bai dagoela, garela bizitzen, momentu oso berezi bat, eta politxa, ez? Alde horretat, ni batez ben, nabarmenduko neban, bariedadia, ez? Nola... aipatu dituzun pelikula guzti horietatik, zenbat ikuspuntua ezberdin dauden, eta ze begirada desberdin, ez? Eta aldi berian kalidadea uste du badagola bebai, eta, hoxe, nabarmenduko neban. Lur, asko hitz egiten da azken aldian Euskal Zinemagintzaren osasun onaz. Zuk lau pelikula, film labur zuzendu dituzu, eta azkena izan ezik gainontzekoak ez dira fikziozkoak izan. Aipatzen den osasun on egoera hau, zinema eta pantalla ondietan ikusten ditugun pelikula hauetatik kanpoko zineman ere badago? Bueno, nik uste dudarik gabe, dagoeneko hasierrek aipatu du, ez? Eta nik bai esango nukela Euskal Zinearen ezaugarrietako bat gaur egun dela dagoen anistasuna. Eta anistasun horretan sartuko genituzke fikziozkoak ez diren film luzeak eta baita beste iraupen bat daukaten pelikulak ere. Baina gainera esango nuke... momentu honetan gertatzen ari den gauza polit bat dala neska talde lagun bat zinea egiten ari gehala, eta orduan askotan batak besteari laguntzen dio edo askotan bata bestearen proiektuetan egoten da, ez? Nere kasuan, aipatu dezun bezala, lehenengo ez fikzio labur metraietan, Maili Barber izan da montadora, ez? Baina Maili Barberrek baditu bere pelikulak zuzendari gisa. Maili Barber egontzan Arantza Santestebanen 1918 gau filman argazki zuzendari. Baina Irati Gorosti diren kontadores labur metraiean ekoizletako bata. Maider Fernandezek bere garaian Las letras de Jordi izeneko dokumentala luze metraia egin zuen, eta variazioak nire azken labur metraiean zuzendari laguntza egonda, ez? Orduan, ez da bakarrik momentu interesgarria edo garrantzitsua edo paroa izaten ari denik, egiten ari gean pelikulen gatik bakarrik, baizik eta nik uste esanguratsua dela ere nola egiten ari gean pelikula hauek, ez? Egiten ari gean era dala berezia kasu honetan. Ander, pelikula bat egiteko behar dira zuzendariak, gidoilariak, aktoreak eta beste, baina badira beste ezinbesteko batzuk ere, tartean ekoizleak. Euskal Zinemagintzak badu lur egonkorra? Bueno, nik uste dute zinemagintzan lur egonkorra zitzeitea dela puru bat delikatua, osea, orokorrean, ez? Eta Euskal Zinemagintzan esango nuke areta gehiago. Egia da, azkenengo urteetan, edo, nik bizi izan dituan urteetan ere, hori dela salbuespenezko egora bat uste dut, azkenengo 5-6 urteetan, egonkortasun bat edo sendotasun bat badago behintzat lan volumenari dagokionez. Ez bakarrik ekoizpen aldetik, baizik eta esango neuke, lan teknikoen aldetik batez ere. Orduan, orain momentu honetan egonkorra da lurra, orokorrean, igual esango neuke beste urte batzutan, edo beste garai batzutan, baina egonkorragoa dela, baina gero niri sektore bate daukanean bere barruan ja funtzionatzeko erabat non normalak diren 4-5 urtero proiektu bat altxatzea suerte askokin, edo normala den tekniko bat egotea itxarotenea 2-3 hilabeteren ostean lan egin gabe ea berriro etorriko den lana edo ez, oso zaila egiten zaite egonkortasuna zitzeitea. Gero beste kontua da egonkortasun horretara ohitu garen edo ez. Orduan, momentu polita bizitzen gabiz, baina definizioz gure sektorean uste dut egonkortasuna zitzeitea zaila dela. Beste arte disiplina batzuekin konparatuta, egia da zinemak baduela pixkat aldagai hori ez, diruaren
askoz ere menpeago agian egon behar izatearena. Nik pixkat musikaren mundua ezagutzen dut, eta egia da gaur egun kasi edo nork egin dezakela beretxean kantu bat, eta sarean jarri, edo plataformetan edo dena delakoa, eta bueno, pues ez dagoela garai bateko ez dakit, disketxeen edo ekoizleen beharrik. Ez dakit zineman pixkat pauso hori eman den, edo esan nahi dut, teknologiak albidetu dituen beste gauza batzuk, edo diru gutxiagorekin egin daiteken zerbait, hasi berriendako ere, pentsatzen dut badela arazo edo oztopa handi bat. Bueno, nik uste dute zinea oso gauza gutxikin hildekela, ez? Historia hon bat badakazu eta lagunak, eta baiten da, ez? Eta beti inda, eta beti ingo da, ez? Porque gaur egunean igual gare, ez dakit, oitzen sistema batera, baina nik pelikuletan atzera behiratzen dut, eta inbeste jende ikusteet, eta pixkate beldurtu iten naiz, ez? Zelako dimentsioa idan hartzen, rodajeek, eta ez dakit, nik hori izan da, igual, aldaketari nabarmenena, hasierako kortoetatik edo, nahiz eta zinean rodatu, ekipoak zela, bikoiztu edo gehiago ditu dian, ez? Eta nik usten dut, gaur egunean, gero beste gauza bada zeiten desun pelikula horrekin. Hori merkatuan sartzea eta guzti hori beste kontua da, baina pelikula bat egitea, korto bat egitea, luzemetrai txiki bat egitea, bueno, historian badakazu aldeik egin. Gero da hori, ez, merkaturatzea, norbait ikusten donik komplikazioa, ez dakit gaur egunean, hainbeste pelikula zinemaldi ostean dare karteleran, oso zaila dala lekua eitia, edo ukitzea pantaila, zure pelikula pantaila batean erakusteko aukera hori, ez? Eta hori da pixkat zailagoa ikusten dutena. Ez dakit. Bai, barkatu. Ez, nire kasuan gai honekin beti ditut zalantza asko. Zen nire ustez zinea egiten ikasten da egiten. Orduan, garrantzitsua da filmatzea, eta 10 urte baldin bazaude plano bat filmatu gabe, okerro da. Niretzako garrantzitsua da, ez? Hor entrenamendu hori egon dadin. Orain, niretzako ere, agian, egin nuen lehenengo laburmetraia egin nuenean ja, ia 30 urte nituelako, edo ezakit nola den, lehenengo laburmetraiak 20 urterekin edo egiten badituzu. Ni beti saiatu naiz nirekin lan egin duen jendeari ordaintzen. Izan da niretzako oso garrantzitsua izan den zerbait, iruditzen zaidalako zinea egiten denean ere, kobratu behar dezula, azkenean, naiz eta oso zaila izan, ideala delako zinea egitetik bizializatea. Eta kasu honetan, eta aprobetxatu nahi nuen baita, Ander Maionetan dagoela, ze nere era hori egin alizateko izan da askotan agian, zinearekin lotutako zineari zuzenean ez lotutako diru laguntzak eskatzea. Ze zinearen diru laguntzek daukatena da askotan ekoiztetxeek eskatu behar dituztela. Ezin dituztela sortzaileek beraiek zuzenean eskatu, ez? Eta horrek, zailtasun bat gehitzen dio hasi berria bazea. Galizian orain dela urte batzuk egon ziren zuzeneko diru laguntzak izeneko modelo bat, non Oliver Laxe edo Lois Patiñok beraien lehenengo luzemetraiak diru laguntza hoien bitartez egin zituzten. Orduan, niretzako beti galdera bat da ez daukat erantzunik, ez? Baina nola egin liteke ere, agian hasi berri hoiek ez zerotik, baizik eta agian aurrekontu txiki batekin, baina horrelako diru laguntza batekin, lehenengo gauza hoiek egin alizateko ekoiztetxe baten laguntzaren beharrik eukigabe. Ez dakit. Bai. Niretzako da galdera hundia, Osa delikatua da, adibidez musika disiplinakin alderatuta edo, claro, kontuan izan behar da, lan baldintzei begira eta lan arriskui begira, eta dala aktibitate nahiko komplikatu bat. Rekeritzen ditu normalean ibilgailua, rekeritzen ditu normalean ez dakit desplazamentuak, material bat zurea estana, eta bar, orduan badaude hor, arrisku batzuk, aktivitatea berak markatzen ditunak, eta orduan zuk pertsona moduan igual laguntza bat jasatzen baduzu zuzenean, igual logika simplista baten
banatu esakezu diru bat zure lagunen artean edo langileen artean, baina normalean ez da egoten benetako lanbaldintza struktura bat. Orduan, lanbaldintza hori estrukturatzeko ganoraz eta duintasunez, normalean eukin behar dozuz ezagutza batzuk eta estruktura enpresarial bat hori gauzatzeko. Orduan, oso zaila da, lehenengo proiektuetan eta film laburretan oreka hori lortzea. Alde batetik ja, itzelesko erronka da, baldintza duin batzutara hurbiltzea, inkluso beste leku batzutatik lortutako diru horrekin, baina erronka ikaragarri bada ere bai, nik film labur desente ekoitzi ditut ere bai, eta inkluso diru eta bideo ofiziala jarraituz, askotan erronka izaten da baldintza duinetan edo duinak bermatzea, ez? Bertako lantaldeari. Orduan, nik esango neuke modu batera edo bestera oso garrantzitsua dela ulertzea, epe erdi luzera, hemen lan egin nahi badugu, ez dela funtzionatzeko erabat, edo ez litzatekela funtzionatzeko erabat izan beharko logika malgu horietan ibiltzea, ez? Badaude lan ordutegi batzuk, lan baldintza batzuk, bete behar direnak, eta izan behar direnak apur bat, praktika zorrotza, gero bertan lan egiten duen langileak, eukidezan, lan marku bat, nun, gustora gongoen, orduan, film laburretan oso zaila da, duintasun hori mantentzea, baina zaila da, langileentzat eta ekoizleentzat. Osea, nire enpresa sortu berrian adibidez, enpresariaren ikuspegitik, gu geu ere guztiz prekarizatuta geunden zentzu guztietan, sektoreak berak bultzatze zaitulako lan ekoiztera zure lehenengo lanak. Orduan, bada prozesu bat, dana ondo bidean izango dena, gitxi gora bera, trantsizio prozesu bat, eta gero ere bai, lurre komentatzen zuen aipatuz ere bai, ikaragarria da Euskal Herria mentzat, lehen mailako teknikoek daukaten eskuzabaltasuna proiektu txikiagoetan parte hartzeko noitzean behin. Osa, guk jaso dugun, ani beste sektore batzutatik nator, eta esperientzia handia duten teknikaria derrepente, nola animatzen diren film laburrak egitera, asteburu bat, ez dakik Gasteizko Semendi aldetan, grabatzera, hain ibilbide luzea ez daukaten beste teknikari batzukin eta hori gozada bada. Ze horre ematen da hartu eman bat zentzu guztietan, nik uste hotela dela klabeetako bat sektorearen jarraitasuna markatzen duen, ez? Orduan, gauza asko hau zor. Hori pixkat ez da aldatzen, esan nahi dut. Nik tekniko bezala urte asko nintzen lanian, da zinemagintza zan anaitasun bat, laguntasun bat, gaur egunean ikuste dutela hori galtzen nahi dela. Ez dakit, azken aldian, hainbeste lan dago, eta etorri dia kanpotik, behar izan ditugu teknikoak, gure produzio askotan lan egiteko, ez dagolako hemen jende desente hori aurre egiteko, derrepente, rodajetako dinamikak somatzen dut aldatu indiala. Eta jundia okerrera. Ez gai izan kapaz, igual, Euskaldunok, o gu, azkenean familia txiki bat ginean. Osea, ez, oindala 10 urte, ginean oso jende gutxi, ez. Ez gara izan kapazak uste dut komunikatzeko hemen zela da egiten dan, ez. Baina, ez da, ni ados nago zurekin, ofizio bat dala, zinemagintzako teknikaria, eta, eta oso profesionala gea, eta egiten deu oso serio hartu lanak, eta pagatu jendia, eta hori. Baina ez dauka zer ikusia horrekin da gehiago, esku bat botatzerako orduan, edo, igual departamentuen arteko, hori ez, ez dakit, osea, nik ikusteat oso, ez dakit, ez ga gustatzen bat, ez. Alde hortatik hobeto ginala. Esperientzia, nik ezin dute albora, osea, alderatu. Baina egia da, eskenengo urtietan nik behintzat, bai garri dutela, fin laburretan edo sorte handia aukidot edo hori bai ikusi dut, osea, bertako lehenengo jarando den tekniko horiek egiten dutela esfortzu hori eta apur bat konpenetratzeko jente berriakin eta gaztiakin eta bertakoakin, oin egia da, badagola ja tendentzia ikaragarri bat, hainbeste lan, hainbeste, ez dela sostengarria. Oin momentuan, daukagu zen teknikoekin hemen, zuk lagun arte edo familia ditzen diosun horrekin, ez da nahiko ni de lejos, daukagun orain lan demanda hori gainartzeko, ez? Orduan, zer pasatzen da, desbirtu hartzen dela lehen igual familia edo lagun arteko sentsazio hori, oin ez da existitzen. Edo
momentuka ikusten dozu. Eta handitu dia asko ekipoa. Eta strukturak asko handitu dira, Eta alde horretatik, lurrek esan daban kontura, ez? Nola hasi berriak eta nola hasi eta hola. Usten dut, infrastruktura, zela handitu dan, zinearen inguruan dagon, erakunde, ofizina pilo bat daude, eta funtzionario pilo bat. Nire ustez. Eta azkenean, zinemagileak ez dakate, aukerarik, diru, zuzen, askotan nola izan beharko litzake, zuzen, eman, eta nik askotan montatze dituzte, ez dakit, eta bakalera inguruan dara pilo bat, erakundeak, eta, bueno, kriston, ni egon naiz gaina parte hartze prozesu askotan, da beti esatet, beste lio bat, montatuko dute hemen, da biziko dia 4 pertsona hortaz, eta baina aldi berian, diru hortatik parte txiki bat, ematea zuzen 4 pertsonari, eta egite dituzte kriston kortua, 4 korto urtero, baina garantizatuak, ez? Bai, ni horrekin oso ados nago. Uste dut ere egin nahi dezun zinearen arabera, egin litekela edo ez? Baina horregatik aipatzen dituen, Oliver Laxe edo Lois Patiño baten lehenengo luzemetraiak direla azkenean. Seguruna kamara igual beraiek, edo beste lagun bat, baina 4 dira, ez? Montadorea eta pospo, soinua eta kolorea. Baina ez dago aipatzen dituzun ekipo handi hoiek esaten zenuna, ez? Zu konboan egon atzera begiratu eta esakitzen pertsona eta pertsona eta pertsona. Hori gertatu zaidan, Carmelen, gadetu nion Ander Sisteagari, zema lagun gehauta, 100 bakarri teknikoak, gero aktoreak. Karo, egin nahi dezun pelikularen arabera nik horregatik jakin nuenean Galizian horrelako zuzeneko diru laguntzak zeudela, ez? Esaten dezu, agian ideala ez da, baina bai aukera ematen duela pelikula mota batzuk, baldintza minimo batzukin eta ordainsari batzukin egiteko, ez? Hori, bueno, interesgarria iruditzen zai beti. Nik uste dut, gainera, bat zinegi bezala adaptatu behar dela, dauka situa egoerara, ez? Eta askotan zu egon lehikezu 10 urte, gidoi batekin dala kristona, baina ez badozu lortzen bainagaren, zagartegiren gana junda, ez badakazu produktore bat, eta aurrera eramango dula proiektu hori, eta ez badakazu diru laguntzak, eta interesatzen bajatzu hori aurrera matea, adaptatu, asmatu, saiatu beste modu batera egiten. Eta, kortuat denok egin ditugu kontratu gabe, bero beste modu batera, askotan, eta hola zigea. Nik dauzkat horipen batzuk oso polita gainera, lehenko kortua bat topeka bat nola ingen duen. Lagun arte batekin, kamara, kaos bat, baina oso politxa, eta Gelatrok ere, Zelatroke kortori, ingen duen 4 lagunen artean. Eta bidai bat, eta, bueno, asmatzen, ez? Igual fikzioa ezin da egin, baina, bueno, interesu dokumental bat, edo, beste, gaina ez da disiplina itxegitea, zinea egitea da, azkenean, ez? Eta igual da asmatu, eta bilatu moduak egiteko. Importantea da, berak esan deban, lurrek esan deban moduan, egitea, ez? Azkenean, egiten ikasten da zinea. Beretzat, bai. Musikan edo literaturan nek heltzen dira igual euskal proposamenako la nazioartera, eta egia da zineman agian, ez dakit azpitutuloengatik, eta, bueno, beste gora bat dela, eta agian erraztasun handiagoak daudela. Uste duzu horra heldu ahal izateko aukerak aldatzen duela fokoa pelikula bat egiterako momentuan? Nere kasuan ez. Garbi daukat, esan nahi dut, nik egiten deten zinea publikoarengan ere pentsatuz egiten dut, gerta daiteke nona delako zuk egiten dezun pelikula bat publiko bati heltzea, ez? Edo ikusle bakar bati heltzeko gai bazea, asko da, ez? Beti kontutan hartzen dut, baina ez de kontutan hartzen publikoari buruzari geanean hemengoak izango diren edo kanpokoak izango diren. Nere kasuan gutxienez horrek ez du aldatzen nere zine egiteko era. Diozu eta ere bai diozu euskeraz ekoiztearen erabakiaz edo orokorrean. Hortaz ere galdetuko dizu eta aurrerago, baina bono izan daiteke. Gehiago esan nahi dut, nazioartera heltzeko aukera dagoenean, ea bestela musikan edo literaturan igual euskaraz egiterakoan Euskal Herrira mugatzen den bezala zure proposamena, ea honek
Bueno, irekitzen dituen ate gehiago eta zentzu hortan beste erabaki batzuk ere hartzen ote diren. Osea, bueno, ekoizpen puntutik guk ez behintzat, hemen sorte hori daukagulako hain zuzen ere, horretan fokua jarri gabe, derrepente konektatzen badu historioak unibertsalki, ez dakit, Errumaniako ez dakiz sektorerekin, guai, osea, nik uste daukagula privilegio zentzu horretan dela, behintza zalantza dagoela, ia konektatuko duen edo ez, edo errestasun universal hori badaukala ikusentzunezkoan lenguaiak. Hori bai, orduan, hori erabiliz, guk behintzat ez dugu moldatzen funtzionatu desan gero internazionalki ez dakiz zehan horretan, ez? Orduan horretan sorte apurua daukagu. Bai, nibe, bueno, alde horretatik beti euskeraz nola rodatu ditudan baia peli guztiak, ez? Beti dukidot espiritu bat zinea egiteko. Osea, zine hizkuntza erabiltzeko. Ez, igual, hizkuntzarekin edo dialogoekin edo soldasaldiekin dagoen, askotan, igual, komedia egiterakoan saiatzen ari situazioko komedia egiten, eta ez, elkarrizketen bidez egindako komedia, ez? Eta hori eukido oso argi, espiritu unibertsaliek eukido argi, eta lokaletik abiatu, eta kanpora, edo zeinek ikusteko bezalako zine egiteko, apustua egin gendun hasieratik, ez, del mota biok, goratzen ez, hasi janean, ez dakit, sagardotegi bateko historia kontatzen, ez eukaun inongo dudarik hori zala, baina gaina kontatu behar genuela, detaile guztiakin bihurtzeko antropologikoa, etnografikoa, eta gero, bueltak eta hori, beste kontu bat, baina bai, kontatu ondo, porque dokumental bezala ia, ez? Izateko gauza bat, nun baita ikusiko zutena, zerbait, kuriosoa bezala, ez? Eta kanpo begirada horrek, orain ez dakizu zuzendari eta aktore batzuk ere, ez dakit mundu mailan esan, baina Euskal Herritik kanpore lortu dute olako referentzialtasun bat, kanpoko begirada hori edo iritzi hori behar dugu gure gaitasunak neurtzeko? Bueno, hori da beste oso meloia handia, ez? Esan nahi dut, uste dut pixka bat sarien inguruan ari ziala ere, ez? Edo rekonozimendu baten inguruan, azkenean. Goia. Karo, esti urresolak ikuste du 20.000 espezies de abeja zen urtean, sariren bat jasotzean edo, aipatu zuen behin edo behin, pixka bat zineak ere dakarren kompetitibitate eta sari mundu hori, zalantzan jartzeko aukera aipatzen zuen, ez? Egia da askotan oso naif, gelditu daitekela komentarioa, baina azkenean zineak badauka hori kritikaren eta iritziaren baldintza hori, ez? Egin dezakezu urrengo pelikula bat, depende nola doan aurrekoa, ez? Baina, ez dakit, igual nik mai gainean jarri nahiko nukena da gehiago zalantza hori. Ze punturaino baldintzatu beharko lukeen pelikulak egiteko aukera, kanpoan dagoen iritzi horrek. Ez dakit. Nik uste dut oso baldintzatua gaudela gai horrekin, ez? Nahi edo ez, sistema industria batean zare sartua eta Espainiako sistema guztia irentxiten zaitu, ez? Naiz eta zuk, eta ni beti esan dut, ez? Euskera zinea egiterakoan, ja bihurtze zarela zine independientea egiten dezula, ez? Eta suposatzen da, esaten un modu romantiko batean, ni hortik kanpo nago, baina gero, karo, estrenatzen desunean Espainia osoan pelikula, eta inor ez da juten esatzen, numeroak baldintzatzen dituzte, ez? Gustatuko litzaiak epilo bat ez baldintzatzea. Eta helburua hori da, baina oso zaila da, porque eske dana datorrotik, eta goietan edo takian espadezu kriston arrakastu ukitzen, edo goietara espada sartzen, igual, telebista batek ez dizu, edo plataforma batek ez dizu erosten zure pelikula, eta hor baztezea dirua galtzen debora guztian. Hola da pena, baina hor gaude, ez? Bai. Hildo beretik ere,
Entzu zitutzu Ander elkarrizketaren batean esanez loraldiaren kontzeptuarekin pixkat igual nekatua egon zitezkela, ez dakit gehiago zen kanpo begirada batetik, ez nola jartzen ari den Euskal Herrian pixkat fokoa. Bueno, nahi bauzu pixkat azaldu zergatik, ez zaizun gustatzen kontzeptu hori edo? A ber, osea, batzutan naiz oso ilunegia, baina apur bat hasieran esan duten egonkortasunan kontu horren gaitik eta iruditzen zait apur bat arriskutsua loraldia bezalako hitzak erabiltzea deskribatzeko aurten urteon bat izan duela euskarazko zinemak. Adibidez. Eta ez dela, osea, gauza bat inporta zaiguna igual oso barruan gauden hoi, baina uste dut hitzak zehitze erabiltzen den garrantzitsua dela. Loraldiak badirudi dela bueno, edo hilda zegoen lur sail bat, edo bizitzaskorik ez zeukan zerbait orain bizitu dela, hori gezurra, urte honen aurretik, ez? Eta gero ere bai da purra sintomatikoa, ibiltzea hitz egiten beti loraldiaz izango balitzan, bueno, ez dakit mirari txiki bat, ez? Edo berriro gertatu da, edo berriro. Eta nik uste dut horrek desbiatzen gaitu lapurua garrantzitsua dan kontutik de lapur bat, hori autokonplazentziari gabe, aztertzeari gure sektorea, ez? Lehen esaten eban, osea, zuk ikusten baduzu, edo aztertzen baduzu, nolako den tekniko baten eguneroko bizitza, edo zuzendari baten eguneroko bizitza, eta guzti dut mai honetan gauden bakoitza bere modura, baina garela privilegiatu batzuk, nien nintzateke ausartuko esatera loraldi bat bizi dugunik, osea dago, jente pilo bat lanean, Euskal Zineman, orain dela urte pilo bat euskarazko pelikulak egiten, eta bueno, urten tokatu da, pelikula asko egon direla, gainera oso desberdinak, eta oso posik gaude ez, baina nik ez dut behar loraldirik, behar dut egotea lan baldintza egonkor batzuk urterik urte, ez? Orduan, urte polita izan da, bai, baina hemen ez da ezer konpondu. Orduan niretzat hori garrantzitsua aipatzen. Marian Fernandezek justatzu irakurtzen nuelako berrian aipatzen zuen ekaitz perfektua. Igual esan diteke pixkat... Totalmente. Bai. Bai, baina pasa egiten dira ekaitzak. Exactamente. Bai, horregatik diot, igual loraldiak ematen dugu jabereten alduela... Gainera dago, ez dakit, ikusten dagoela masifikazio bat, bestela, eta pelikula pilo bat egiten nahi dira, eta nosbaite bukatuko da. Ez? Sentsazio hori daka, porque lehen ere, Kanarietan egon zan Kristo Movimentua dauka zer ikusi asko bai, kenkari fiskalekin, eta Valentzian ere egon zan, eta, bueno, aida alde guztietatik gertatu dia gai horrek. Egisa da, momentu bat, plataformen sarrerakin eta lana handitu indala, ez? Eta alde horretatik, ni bai ikusten dut, aurtengo 6 pelikula horien datu niri, interesantia da, baina usten dut bai dagoela sentsazio bat gure artean, dagoela jendia aktibo. Eta hori bai somatzen dut, eta hori ona da, ez? Porque jendia aktibo gotia, zinegileak idazteko guakin egotia, eta produktorek produzitzeko kapazitatea edukitzea, eta hori oso ona da. Gero, zenbakiak ez ditugu maite, nik uste dut, ez dakit, aurtengoa izango da zerbait excepzionala, baina ni behintzat ikusten dut inguruan jendea goguakin dagoela, eta horle hortatik igual, behintzat igual ez da izango urtero berdina, baina bai etorriko dira proposamenak, eta jende gaztia dator, eta ez dakit, nik uste dut bai dagoela perspektiba ona, bezala. Bai. Hori somatzen dut. Osa, guk ere, kenkari, pizgarri fiskalen kontua eta aipatzearen, bai identifikatu dugu arazo bat, da lapurua distortzionatzen duena ere Euskal Zinema sektorearen osasuna edo ez, dela orain oso erraz izendatzen dela ekoizpen bat Euskal ekoizpen. Eta hor, lehengoan ez dakite zinemaldiaren arirara aipatzen ziren, ez dakit, 20 piku Euskal ekoizpen, 30 Euskal ekoizpen egon zirela, niretzat hori oso arriskutsua da, osea, eta ekoizpenetik hasita gero lan sektorearen hildo guztian, ez? Ikusten dugu ekoiztetxeak, batez ere ekoiztetxea dutenak, boterea dutenak, abia puntu eta bar, lurrartzen dutela kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan,
eta jartzen dituzte martxan, hemengo kutsu ez daugaten proiektua jartzen dituzte martxan, eta ero joate zara detaiera, eta lehenko komentatzen nuen beste lankide batzukin, Euskal Ekoizpen horiek adibidez, aktoren geruza horretan, ze portzentaia da euskal aktoren, ze portzentaiak lan egiten dute Euskal Ekoizpen horietan. Edo hornitzaiei begira. Lehenko nere hitz egiten nuen soinu gintzan dabien hornitzaile batekin, bueno, eltze zitzaizkioela ja mezu batzuk, Madrilen dagoen hornitzaile bat, etorri dela ona, eta hasi dela hemen, orduan, dago hor, apur bat, kiribiltzen dabien inertzia arriskutsu bat, orain lankarga guzti honekin eta horri ere amaituko diogu loraldi deitzen. Eta hori da Juan Bargarena oso astiro eta oso hurbil begiratzen. Eta igual datorren urtean zu gainera produktari izantza beste pelikula horrena. Nani Moretti igual euskal zinea egiten. Hori da. Orduan, hor Nani Moretti batek definitzen du euskal zinemaren sasoia. Aurten gertatu da, zela da, Rodríguez, Alberto Rodríguez, Los Tigres euskal pelikula omen da. Hori horre itxegin leike luze eta, Andaluzian rodatutako pelikula andaluz bat, daukagolako euskal ekoizpena, ez dakit ze portzentajian, baina dakalako hori euskalduna da, ez dakit. Hori, horretik, garrantzitsua da esartze dana saku berean, eta olako esaldi handiak batzutan errasten dute saku bere baten hitz egitea danataz. Baina, mesu positiboaren ia, badago horre zeo zer bizirik, sektore bat esango neuke dela osasuntzu dagoena momentu honetan, gitzi bera, orduan. Euskal zinemaren etiketa hori, Anderzuk epatu zuen bezala, batzutan gaizki ulertu zadin badut da, diru laguntzak hemendik jaso dituztelako, edo, loturaren badutelako ekoiztetxea hemengoa hori da, baldintza, ez? Vale. Hemen irekia izatea, ez? Hori ez dakik usainek ipintzen da, segun, filtroa edo. Zinemaldian adibidez, Irizar sarirako autagarri izateko uste dut, lortu behar dozula ekoiztetxetariko batek eukitzea portzentaia bat behintzat titulartasunana pelikulana, ez? Eta, baina, klaro, gero behin baldintza hori betetzen badozu Euskal Ekoizpen izendatu zaitzakete, ez bai jaialdiei begira, baina ez olako elkarrizketetan gure sektorearen osasuna aztertzeko, hori da meloi handi bat. Euskal Zinema zer dan, Euskal Ekoizpena zer dan, saia da zehazten. Ez dakit, nien nintzateke... Beti egon gai horretik, beti saiestu indegu. Euskal Zinera zitzegitea, ez dakit, ni beti bukatu ez saiatzen zine egiten, eta ez bueltak ematen horri, porque, ez dakit, ikuspuntu ezberdin asko daude, ez? Euskal Zinera zeda euskera segindakoa, edo, hori, produkzioa hemengoa, edo, ez dakit. Nik askotan uste, daukala zerikusia gaiakin edo pelikularen historiakin ere eta hizkuntzakin ere bai, baina uste gaiakin eta historiakin dauka zerikusia, ez? Ni betxate olek uste, baina hori oso subjetiboa da, porque bakoitzak ukileke bere ikuspuntua, ez? Neri orokorrean etiketena ere asko kostatzen zait. Pixka bat hasierek aipatu ez, zinea orokorrean gehiago pentsatzen dut, edo egiten dut, edo programatzen dut euskal zinea, edo adibidez Galiziakoa datorkit burura ukizutelako momentu bat Novo Cinema Galego, ez? Eta batean zan hori zerbait izango balitz bezala. Eta ez dakitze punturaino sortzaileentzako interesgarria den, edo da beste leku batzuetatik jartzen den etiketa eta ez dakit oso ondo ere zertarako. Ze justo elkarrizketa honen hasierrek aipatu da aniztasun hori niretzako, hori da gaur egun gertatzen den gauza garrantzitsuenetako bat, ez? Eta ez dakiten garrantzitsua edo hain emankorra den elkarrizketa bat definitzeko zehazki zein den euskal pelikula bat ala ez, edo hitz egiteko hasierrek egin duen plano bat buruz edo nik egin deten soinu proposamena, ez? Nik uste dut hori datorrela, 80. hamarkadan egon zan euskal zinearen politika
zine politikoa izan, ez? Ditadura ondoren, eta hor, bai pinzan etiketa bat, euskal zine berria, tal. Bai. Baina, bueno, nik uste dute, oin gure ez dagoela gaietan, koinzidentziarik askotan hizkuntzak bai koinziditzen dago, eta euskarak nik uste dut bai egiten dula, marka txiki bat, ez, modu batera bestera, eta horrek egin leike zerbait, ez, baina bariedadia, uste dut dagoela proposamen ezberdin asko, gaiak ez dia igualak, eta nik uste dut hori dala, ez, momentu baten zer keileike garaiuntako zinemagintza, Euskal Herrian egiten dan zinemagintza gogoratzea, igual, de repente, euskaraz egindako zinema, indartu zala, edo bentsen kopuruan egin zigala pelikulak, ez? Karo, nire kasuan ere, hizkuntzarekin gertatu zait. Nire lehenengo laburra da, Xulia izeneko emakume baten erretratua, eta bera Galiziakoa da. Beraz, euskeraz ezintzan laburra izan, berak ez duelako euskaraz hitz egiten. Edo, 3. kuadernoa egin nuen aurreko laburmetraia ere, Joiesen hitzak dira, eta Joiesek gazteleraz idazten zuen bere egunerokoa. Orduan kasu horretan ere ezin izan nuen euskeraz egin. Baina bai egia dela beti nire kortoetako kreditoak beti euskeraz. Egin ditut, ni euskalduna sentitzen naizelako, niretzako euskera oso garrantzitsua delako, baina, klaro, depende ze zine mota den ere, batzutan pelikula batean, agian ez dauka zentzurik euskeraz izateak, ez? Euskararen gaiatera duzuela, probestuko galdetzeko, Euskal Gintzatik askotan jarri da zinemaren munduan, edo ikusentzunezkoen munduan fokoa, pixkat igual Euskal Gintzaren dako zailagoa den ere mu informal hori, edo izkera informal hori, ez dakit, hori jarri da pixkat begia. Ez dakit zuek zentzu hortan ipatu duzue, izan dela, inbaten edo bestean importantea dela hizkuntza zuen pelikuletan, baina ez dakit ze puntutan arte izan zareten horren ardura horren konsiente edo den zerbait ez duzuena gehiagi pentsatu, ez dakit hori presente dagoen. Nik barkatu, pixka desbiatuko naiz, baina adibidez programatzaile bezala eta bakaleran, bai egia dela, badaukagula kontatutako zinea izeneko ziklo bat, eta ara zuzendaria gonbidatzen ditugu beraien sorkuntza prozesua partekatzera. Eta aurten adibidez gertatu da Asier Egontzan, Karmeleren inguruan, Aitor Arregi eta Jose Mari Goenaga Maspalomasen inguruan, eta Sara Fantoba Jone batzuetanen inguruan. Eta kasu horretan, denek euskeraz egin dute. Hori ez da horren ohikoa Tabakalerako zinean. Saiatzen naiz beti, garrantzi bat ematen, baina aurten bapatean izan da nolabait oso natural gertatu den zerbait, ez? Eta, horrek, ez dakitera natural batean edo, bapatean euskera ari daukitzen inoiz baino leku gehiago Tabakalerako zinaretoan. Euskararen erabilera ere bai zenion, batuaren inguruan edo euskalkin inguruan edo zentzu guzietan, zuek presente bat imauzu, ze modutan daukazuen presente, arduratik bizi duzuen, edo militantziatik, edo bete beharretik, edo oztopo den, ez dakit pixkat, nola enfokatzen duzuen? Gure kasuan behintzat oso gutxitan planteatu dugu, esango neuke inoiz erez, pelikularen hizkuntza, egin dugun, ekoitzi ditugun gauzetan, nik bai sentitzen dut, satisfakzio punto estra bat, eltze zaidanean historio bat, era natural baten euskaraz kontatzen dena, ez? Baina zorionez, ez dakit, Maspalomasen euskaraz gertatzen den zatia, ez da euskaraz gertatzen ez dakize finantzak eta ez dakize militantzia betetzeatik, baizik eta historian kontraste polit bat egiten zuen, zuzendariek ala nahi zuten, eta listo ez. Paul Urquijoren pelikuletan ere, gaua egin dugu euskeraz, ez delako beste modu batean ulertzen Paulen zinema, gai horietaz hitz egiten duenan. Igual helduko da laster beste pelikula bat, ez daukana oinarri bezala euskal mitologia. Igual kasu horretan... Seguro. Beti dago suste goren bat.
Baina, heltzen bada, eta gazteleraz bada, gazteleraz izango da oin. Nik uste dut, Euskalduna garenok eta Euskaltzale garenok, beti daukagula preferentzia puntu bat eta satisfazio puntu bat euskaraz lan egiten badozu, ez? Baina holan, inungo exigentzia ez derrigortasunei barik. Ni be zine euskeraz hasi izan egiten modu natural batean, baina baita euskalduna naizelako eta etxean jaso dudalako euskeraren importantzia hori, aurrekoek urte askotan egon zialako euskeraz bizitzeko aukera gabe, ez? Eta bueno, bai hasieratik nola eskola guztia euskeraz egin dudan, ikasketa guztia, gainera lehengo korto guztiak egin genizun nekazal giroan, eta ez daukaz beste, zentzuik, eske hau patxe beste bat euskaraz ez bada, ez dakit. Eta egon zan momentu bat mai gainean erderaz egiteko aukera, justo finantziazio problemagatik, ez? Eta momentu horretan, suertea auki gendun, esala atera, porque uste dute polita dala, ez? Azkenean, bergarako historia bat, bergatarrez egitea, eta euskeraz, ez? Hori da. Bai, gabe. Hitz egin duzuk Lur pixka zure programatzaile paperetik. Ez ditu gaipatu orain arte, jaialdiak, programatzaileak, eta publikoa bera. Ez dakit ze lekutan kokatzen diren zuen proiektuetan, ze pisu duten, zer balintzatzen duten. Bueno, guk batzutan bizi izaten dugu, segun kasua. Adibidez jaialdietara eta aurkezten ditugunean pelikulak, nik sinistu nahi dut edo ulertu nahi dut, hemen ere bakoitza iritzia dauka, baina Donostiako zinemaldi batek bai egin behar dauela edo bai begiratu behar ditula foku desberdin batekin euskaraz egiten dian pelikulak. Obviamente beti ukin behar dute maila oso on bat, baina bai izan behar dira plaza bat, non gu gure lanak erakutsi ditzakegun. Gero beste kontu bada, plazaren satirik distiratsuenean egongo diren, ez, hori ja beste kontu bada, ez, baina bai egon behar da foku berezi bat, eta hori izango neuke, eta aeropublikoari begira, gustatuko litzaiak esate euskaraz egiten ditugula, euskal hiztunak eta euskal kontsumitzaileak era zuzenago batean joateko pelikuletara, baina hori ez da gertatzen. Euskarazko zinema ez da ikusten. Ez Euskal Herrian, orokorrean, ez estatu mailan, ez. Orduan, hor ere, bai gustatuko litzaiak betiko moduan, ez bakoitza euskal borrokak, baina euskarazko zinema kontsumoak gora egitearen nahia beti da hor, zeloraldi bat izan da, edo urteon bat izan da ekoizpenari dagokionez, baina zinemaretoetan ikusiko dugu falta diren estreinaldiekin, baina larri biltzen gara. Orduan, azken kontsumitzaile horrek eukitzea kontzientzia minimo bat, egitearen ere militantziak du bezala, eta aukera ematea bere buruari pelikula hon bat ikusteko, hori gustatuko litzaiak, gertatzea, baina gaur-gaurkoz oso nekesa da, publikoa hurbiltzea. Bai, nik dagoeneko aipatu dut, ez, kontatutako zinea izeneko ziklo hau. Tabakalerako zine programazioaren hildo nagusia beti izan da zine garaiki da, baina bai, 2020 urtean, hasi inela kontatutako zinea izeneko ziklo honekin, pixka bat, kartelerara iristen diren pelikulak, nolabait jendea bultzatzeko zinera jundaitezen pelikulak ikustera, gero zuzendariak entzutera etortzeko tabakalerara, ez? Eta nolabait horrela Ander rekomentatu duena ere. Ez dakigu oso funtzionatzen duen formula den ala ez, baina hori izan zan pixka bururatu zitzaiguna, hori jendea bultzatzeko zinaretora juntzedin, baina gero aldi berean tabakalerara etortzitezen, ez? Eta orduan hor bai saiatzen gehala, Euskal Herrian egiten diren fikziozko luzemetrai guztien zuzendariak saiatzen gea gonbidatzen tabakalerara etor daitezen. Eta gero egia da, tabakaleran ere beti abantaia bat daukagula, zine pribatu bat ez gean enean, laburmetraiak jartzeko aukera gehiago daukagu ere.
Eta orduan kasu horretan adibidez, Irati Gorosti diren Aro Berriaren estreinaldia dela eta dagoeneko bere aurreko laburmetraiekin eta aurreko lanekin 2 saio egin ditugu, ez? Eta, bueno, batean hor ere fikziozko luzemetraiak ez diren euskal zine hori, ni beti saiatzen naiz leku bat euki dezaten tabakaleran dudarik gabe. Eta gero dare pelikula pilo bat, ez dira gain gure pelikula gaina handiak, horiek ere, behar dute pantalla, ez? Eta bueno, nik Bergarako zineklubakin kolaboratzen dut, eta saiatzen gara, eske da gozada bat, ez? Ez dakit, igual erreplika, ez? Peiorena, edo, bueno, beste hainbat pelikula, konbidatze dituzu zineklubeko saio batera, eta, jendeak erantzuten dau, eta eskartzen dau, eta da gozada bat, ez? Eta bai uste dut hor lan asko egin leikela. Guk konturatzen gara beti estrenatzen dugun bakoitzean pelikula bat, kriston indarra, ez dakiz energia epintzezu, eta Espainian ez dira gure pelikulak ikusten. Euskerak mugatzen dago asko, eta askotan gaiak, ez dakit, ez da berdina, gazeleraz bada pelikula bat, historia bera, eta, bueno, da kriston diferentzia, ez? Eta horrek egiten dau, gure pelikulak, ilusio asko ipintzea, baina gero ez dira ikusten. Ez da oso jende gutxi juten da pelikulak ikustera, ez? Eta bueno, horrekin bizia behar dugu, beti ni izaten nahi kontziente hori numero bada, nik pelikula indet, eta oso guztara gaitu naiz, da badakane publikoa, eta zeposina hon, baina gero, numeroa dira, eta hortatik aldentza gustatuko litzaidake, baina hortxe dago presente, beti. Bai, gero egia dela ere, zorionezin aretuetatik garatau badaukala bizitza pelikulak. Osea, gero heltzen da plataforma, heltzen da telebista irekia, orduan badauzka 2., 3. bizitza batzuk, baina guk egiten ditu moduan pelikula normalean zinemareto baten ikusteko eta ganoraz ikusteko. Egia horreztela bukatzen pelikularen ibilbidea, zorionez, baina, bueno, batzutan gogorra da, hainbeste denporaren ostean, hainbeste lanen ostean, epe laburreko asistentzia hori txikia izatea gogorra da. Gero, nik sinistu nahi dut, eta badaki gainera gertatzen dela, gero pelikulak hasten direla ere plataformetan, telebistetan, eta baina, Euskal Herrian egia da, bide alternatiboko zineklubek, edo zuzendariek kolokioak egiten dituzten leku horiek eta oso ondo funtzionatzen dutela. Funtzionatzen dago, eta bueno, hortxe ibili gara, jute esata, ointxe pasadia itorretak. Hori da, bata besteak rele batzun. Gero dator. Eta bueno, itezu buelta asko, baina gila da, bete egiten dala, eta daukazu, gertutasun hori publikoakin hori oso politxa da, ez? Bai. Ez dugu beraz loraldia hitza asuzia bera biliko. Atalonen tituluan galdera ikurrarekin jarriko dugu, uste dut. Eta lehordeagian ere ez da hitzik egokiena, baina ikusten duzue posible dela berriz pizkat atzera pauso bat ematea, eta oinarririk gabe berriz egotea Euskal Zineman, Bai, benetan, Nik esango neuke dudabarik. Oinarri bat mantendu gabe ere. Oinarri bat mantendu gabe, segun, hain da aldakorra eta gure sektoreak hainbeste ere funtzionatzen du laguntza publikoen arabera, politikarekiko menpekotasun horrek, klaro baldintzatu dezakela eta derrepente dana atzerantzera emanez. Eta ero badagola orain momentuan oasis txiki bat, Euskal oasis txiki berri bat, ikusentzunezkoen sektorean, ez da normala, dagoen lankarga, eta hain handi baten da, pizgarri fiskalen eta movida guzti horien erruz. Bai, eta ez bakarri pizgarri fiskalak, baizik eta okerrez banago ere, ikaak baditu euskerazkoak diren ekoizpenekiko... Bai, ikaak baino da, finantzaketa publikoan permititzen dela, finantzaketa publikoaren bidez, ein handiago baten finantzatzea euskerazko pelikulak. Ez daukate haiek... Eta gero Televisión Espainolak ere badaka, eta Antena 3ek ere... Bai, badauzkate derrigortasun batzuk, agente pribatu batzuek, inbertitzeko koofizialak diren hizkuntzetan, ez? Orduan, hori... Hauteskunde batzuen arabera... Aldatu daitezkenak, edo Europan gertatzen denaren arabera, orduan,
atzera pausu handi bat, ez, baina egia da orain dagoela oso puztuta, baldintza normal batzutan hain puztuta egongo ez litzateken sektore bat, bai, duda barik. Baina, bueno. Bueno, bai, ez da resa. Nik hola ikusi du pixkat, Azkenean gora juten dana bera junleike bai, eta ez da, nik oso puztua ikusten dut arlo askotan. Presupuestuak ere, ez? Nola, 5 urtean zeik esun pelikula bat, diru batekin, da imposible. Osea, jendeak gehiago kobratzen durako, hotelak igodia, dana igoda, ez? Eta, bueno, igual bultatzen geha 4 artean pelikulak egitea. Nahi do pentsau, ez degula utziko zinea egiteari, ez? Oso ongirukote. Ez dakit azken hitzik edo mezurik duzuen? Piskatatala... Zinera jun. Zinera jun, pelikulak ikustera. Azken mezua. Ez? Bai. Horrekin itxiko dugu. Horrekin itxiko dugu. Bai, Jende guzia. Eskerrik asko etortzagatik Placer bat irukote. izan da. Zuri, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aur. Badabil Durangoko azokaren bueltako podcasta da. 3 damatxok ekoitzi du EITB Mediarentzat. Guau plataforman jarraitu dezakezu, edo zure gustuko agregatzailean.